Bueno, atzo indarrean sartu zen eragin turistiko handiko eremuen araudia eta e, bueno e, araudi berri horrek ekarri duena da ba merkatal kate edo komertkate komertzial e, nagusien e, bueno aldeko ordutegien liberalizazioa eta e, bueno eragina dauka bilboko bueno eremu eremu nagusi batean iaia bilbozoan eta merkataritza esparru garrantzitsuenetan. Neurri horrek batzekulako kaltea ere egiten die, iriko saltoki txiki eta hartainei, eta nositzen ari, dia, ari diren krizia e, larriagotu egin du. Kriziak merkataritza txikia nahiko kolpatuta zeukan orain arte, eta azken urteotan bai estatuaren gobernutik, bai e, bilboku daletik hartu diren neurriak, Egoera horri itzul egoera hori itzulbidean jarri eta kontrako norabidean e, jarri, jarri baino ba e, areagotu egin du merkataritza txikiak bizi duen e, egoera larria eta desegituratze prozesua azkartu eta galbidean e, jarri. Mm, beraz Bilboko merkataritzaren egoera oso larria dela esan behar dugu, e, batez ere auzo e, batzuetan adibidez aldezarrean zazpikaletan jakin dugu ba, azken asteotan lau e, saltoki, betiko betiko saltokiak itxiko direla, urrengo, urrengo aste edo hilabetetan, e, bueno, batzuk atera dira ja prentxan eta horren oi hartzuna jaso dugu, La Palma, Adolfo Domínguez, e, Larrakoetxea, e, Gastoni Daniela, Beraz, erritmoa, e, desagertzearen erritmoa areagotu areagotu eginda eta azkartu eginda erabat. E, elburu, beraz, e, ber, premiazkoa da, neurriak hartzea, denpora gehiago pasatzen utzi gabe, eta helburu horri erantzuteko EH Bilduk e, proposamen bat e, landu du, hartu beharreko premiazko neurrien inguruan, eta hori e, bueno, aurkeztu nahi dugu gaur hemen, eta m, proposamen horrekin egingo dugun e, lanketa ere. Eta horren ba, berri emango dizue haitzi behirri bai barriagak, ehatxe bozera maileak. Bai, izan bezala, guretzako premiazkoa da e, gai honetan jada gaurdanik lanean astea, Eta horretarako lau neurri zehatz e, proposatu nahi ditugu, maigainean jarri nahi ditugu, eta bereala martzan jarri daitezen e, planteatuko ditugu datosen egunotan e, beste udaltaldei. Lehen bizikoa, eta hauteskunde kanpaina baino gehiagotan hitz egin duguna da, ustalaritza ordenantza berri bat osatzea behar beharrezkoa dela. Betiko komertzio txikia, dezagertarazten ari den, Ostalaritza lokalen inbazioa geldiarazi behar dugu. Batez ere, eguneko ostalaritza lokal horien irekiera masiboari buruz ari gara. Besteak beste, ba, ere museatz batzuetako lokalen garestitzea ekartzen ari delako ostalaritza egun indarrean dagoen ostalaritza ordenantzak hala guretzako premiazkoa da ostalaritza arau berri bat osatzea eta bien bitartean hau hemen udaletze barruan osatzen dugun bitartean tabernak irekitzeko baimen jarioa gelditu behar da bere beharrezkoa da e, batez ere ba lizentzia berri hoiek geldiaraztea jada ostalaritzaren saturazioa ematen den iriaren sonalde batzuetan. Adibidez, aldezarra, baina iriaren beste eremu batzuetan, adibidez, iriaren erdiguneko kale batzuetan ere saturazioa hau ematen ari da gaurdanik. Bigarren neurria, Iri antolamendurako plan orokorra azken urteetan txertatu dituen hainbat aldaketa atzera bota behar dira, Eta hain zuzen ere, eh, guk bai gainean botatzen dugu lenda biziko gauza da, gogoan baduzue aurrek urtean udalak aprobatu zuen merkatalgunea handiei alfombra gorria hiriaren erdigunean jartzeko eh, apoaren aldaketa. Momentu honetan, aldaketa hau, Euskal Dendak, de, Merkatarien e, do Talde honengatik errekurritua dago epaitegietan, e, uberaiek ere ulertzen dutelako, komerzio txikiaren kontran doan, neurri bat dela, eta beraz guk planteatzen dugu, e, atzera bota behar dela, aldaketa hori. Hirugarren neurria, hau ere, hauteskunde kanpaina behin baino gehiagota maigaineratu dugu. Udalak garatu egin behar du gaurdanik ja, mila bederatzireun eta laro gehi garren urtetik, E, iriaren e, pegouan edo iri antolaketarako plan orokorrean jasoa dagoen merkataritza txikia babesteko plana. Mila bedatzerun telarrogeita elementu hori hiri antolaketarako plan orokorrean txertatuta zegoen, baina ez da garapenik eman. Ez dago horren inguruko inungo dokumenturik. Eta uste dugu orain badela garaia e, dokumentu hau garatzeko. Eta zein litzateke dokumentu honen helburua ba batez ere, komertzio txiki eta hartainak babestea. Alde batetik, irigintzari lotutako seinbait neurri edukiko lituzke, esate baterako hainbat lokal batzeko e, debekua eta frankiziak ezartzea galarastea batik bat inolako kultur ekarpenik egiten ez duten eremuetan, adibidez e, zazpikaleetan. Eta laugarren neurria udaletzeak hartu dezakeena eta e, ja gaurdanik hartu dezakeena eta hori da guk planteatzen ari garena, 2000 eta iraiaren bateko ebazpena indargabetzea. Seinaren bidez, eragin turistiko handiko eremu izendatu zituen abando indautxu gareiano, jazpikaleak eta deusto. Funtseskoa da, gure ustez, batez ere aurreko lege gintzaldian, emandako hainbat gertakariren ostean, ordutegien araudia, merkatariekin eta konsumitzaiekin, elkarrekin, nahi sindikatuekin adostea. Sektorearen eta herritarren egiazko behar izanei erantzungo diena. Hor badakizue, e, duela iabete batzuk ere komentatu genuelako, Espainiako erregelege dekretua hor dagoela eta e, ba, bete behar dutela, baina uste dugu adibidez aurreko loge gintzaldian donostiako udaletzeak bilatu zuen irten bidea askoz onuragarriagoa zela, merkatari txikiekin eta ez bilbon egin zuten bezala azkenean oso eremu handiak izendatu baizituzten, ba, turismorako eremu bezala, ez Orduan atzera bueltatzea bere momentuan udalak egindako e, izendapeno horiek eta beste formula bat bilatu dezala lege dekretu hori bete bai, baina merkatari txiki edo merkatari ertainentzat kaltegarria izan ez dadin. Eta zergaitik aurkezten dugu ba orain lendabiziko data hauetan zergaitik ez dugu adibidez iraier arte lendabiziko udal udalbatzar arte itzaron nahi izan, ba bueno, uda, Uda garaia, orain datozen hilabeteak uste dugulako erabakigarriak izango direla merkataritzaren bilaka eran. Batez ere, zazpikaleko berkatarien zat, kontutan edukita, landerrek aipatu duena, jada, lau komerzio, badaukat, badutelako mehatxu hori, beraien bizkarren gainean, hain zuzen ere, ostalaritza negozio ezberdinak, ezarena harina dituztelako, bajabek, hainbat, e, eskaintza jaso izan dituztelako, ez? Beraz, guk uste dugu, ez dugula iraier arte itxaron, ba, gai honi gaina hartzeko, eta gaur danik proposaren zehatza kmai gaineratzen hasi gara Horregaitik, aurkeztu ditugun lau neurri hauek, orain beste udaltaldeekin e, e, tratatuko ditugu, konpartituko ditugu, eta hain zuzen ere, alkateari eskatuko dioguna da, bilera mankonbun bat egitea alderdi guztien artean, ikusteko zeintzuk diren jada ezarri behar diren neurriak, eta horretaz gai, baita ere, guk maigainean ezartzen ditugun lau neurri zehatz hauek, merkatarien elkartekin ere konpartituko ditugu, ba bueno, e, Ratik ere egin izan dugun bezala beraien iritzia jasotzeko